Hirugarren saiakeran egin dute azkenean Euskal Eskola Publikoaren aldeko jaia. Azken 2 urteetan ezin izan baitute ospatu osasun larrialdia dela eta. Arabako Errioxan egin da lehen aldiz jaialdia, Bastidan eta milaka lagun elkartu diraan eguraldia lagun. Festa egiteaz gain, aldarrikapenerako ere baliatu izan dute eguna. Kaixo guztioi, eguerdion eta ongitorriak gurean gaur magazinera. Egunero legez Deustuko estudioetatik ari gara, zuzenean eta mendik eta ordu biterdiak bitartean Euskal Herrian zein munduan gertatutakoak azaltzen saiatuko gara informazioa, analizia, iritzia eta entretenimenduaren bitartez. Ekainak 6 ditu gaur, astelena da eta esan bezala asteburuan ospatu berri den Euskal Eskola Publikoaren aldeko jaiari helduko diogu lehenik eta behin eta honatz laburpentxo bat. Eskola publikoak gobernantza eredu berri bat behar du, deszentralizatua eta parte hartzailea. Gizarte kohesioa bilatzen duten eta elkarrekin aritzen diren eskola publikoen sarea osatuko duena. Eta berau lortzeko, eskola publikoa lehenetsiko duten politikak eskatzen dizkizuegu gaur gurekin hemen bildu zareten agintari eta politikariei. Publikoa da bidea. Bai Arabako Errioxarentzat, bai Bastidarentzat ohore da Euskal Eskola Publikaren jaia ospatzea. Gure eskola publikoa ere harro egoteko modukoa da. Hezkuntza ekitatiboa, kalitatezko hezkuntza, doako hezkuntzaren alde apustu egiten duen eskola publikoa. Hor dagoelako gure etorkizuna. Ondorioa izango litzateke elkarrizketa, guztion arteko elkarrizketa. Hezkuntzarekin etorkizuna jokoan degulako eta denon arteko esfortzuak, denon arteko mezuak, denon artean dauzkagun iritziak elkarrekin landu ezkero, horrek bultzatuko du gure etorkizuna. Bere txikitasunean mundiala eta unibertsala dela argi utziz. Eta hori da gaurkoan aldarrikatzera gatozena. Euskararen estalpean, Euskal Eskola Publikoa konfiantzazko gune bilakatu dadila, elkarrekin arituaz, etorkizunak planteatzen dizkigun erronkei bateginik erantzun da. Islatu ditzagun, gure balioak, gozatu dezagun, batera guztiak, oin Bastidan, hurrengo mundian. Mundua kolore bakarriz ikusi nahi duen begien aurrean, gu 1000 koloreko hortzadarra gara. Goizero, eskolako ateak zabaltzen ditugunean, mundua margotziari ekiten diogu. Bestalde, indarkeria matxistarekin lotutako beste berri bat, larun batean emakume bati sexu eraso bat egin zioten Beasainen festen testu inguruan. Udalak eman du gertatutakoaren berri eta gaur goizean baieztatu du ertzaintzan emakumeak salaketa jarri duela eta ikerketak aurrera jarraitzen duela. Sexu erasoak onartezinak direla, pertsonen askatasunaren aurkako erasozenak direla, nabarmendu du Beasaingo udalak eta dei egin dio gizarte osoari konpromiso aktiboa edukitzeko olakoei aurre egiteko.
Eta arlo politikoan, asteburuan, Ernai Gazte antolakundeak mobilizazio jendetsua egin du Bilbon, ekainaren 15ean epaituko dituzten 7 gazteei elkartasuna adierazteko. Iazko maiatzean Bilbon atxiloturiko 7 gazteen aurkako epaiketa hasiko baita datorren asteazkenean, eta Ernaik Bilbon antolatu du haiei babesa eskaintzeko mobilizazioa. 20.000 eurotik gorako isunak eta urte bete eta urte terdi arteko kartzela zigorrak eskatzen dizkie fiskaltzak eta ertzainek osatutako akusazio partikularrak. Tentsio uneak bizi izan ziren larunbatean, ertzainek kargatu egin zuen euren kontra eta neska bat bortizkia txiki zuten. Identifikatu ondoren, aske utzi zuten. Eta Nafarroa berri saltza mugimenduak antolatutako amaiurraldian 100 lagun bildu dira amaiurren, hain zuzen burujabetza aldarrikatzeko amaiurgo bataiaren 500. urteurrena baliatuta, gogorarazteko ekitaldi nagusi izan da. Bain zuzen, Nafarroan berri saltzaren bozeramailea den Joseba Konpainz dugu pantailanen beste aldean, amaiurraldiaren balorazioa egiteko, eguerdion? Eguerdion. Aipatu bezala ez, iraganera begira jarri zarete, baina gaurkotasun handiko aldarrikapenak egiteko diozuen bezala. Bai, gu atzo egindako ekitaldiarekin, gogora ekarri nahi genituen duela 500 urte pasatakoak, azkenean erabateko transzendentzia izan zutelako gertakari horiek gaur eguneko Nafarroaren burujaetza faltan, baina hain zuzen ere guk aldarri hori gaur egunera ekarri nahi genuen, iruditzen zaigulako 21. mendean Euskaldunok Nafarrok ditugun erronkei aurre egiteko behar beharrezkoa dugula burujabetza berreskuratzea. Azkenean, adibide bat jartzearren, bakarrik azkeneko hamarkadan Espainiako Auzitegi Konstituzionalak Nafarroako garaiko parlamentuak onetsitako 19 lege partzialki edo osoki baliogabetu ditu eta inposatzen zaizkigun neurri eta politika ekonomiko nagusiak eta guzti hori da daukagun menpekoa den marko juridikoaren gatik, ez? Eta guk aldarrikatzen dugu, marko juridiko erabat burujabea, erabakitzeko ahalmen osoarekin, eta azkenek independentzia politiko osoa. Hori izan zen atzoko aldarri nagusia. Horiek aldarri nagusiak, eta amaiurraldian 3 kilometroko oinezko ibilbidea, gero herri bazkaria baita ere, festa giroa ere izan baitzen bertan. Nola baloratzen duzue parte hartzea, izan ere Euskal Herriko ordezkariak ere izan ziren bertan? Bai, egia esan oso balorazio positiboa egiten dugu. Hasteko eta behin guretzat erronka handia zelako, amaiur bezalako toki batean jende asko bilduko zuen ekitaldi bat antolatzea. Erronka diot, logistikoki ere aparkatzeko eta jende guzti hori ondo antolatua izateko, erronka potoloa zelako, ordokin aparkatu behar zen, autobusez amaiur jurreraino joan, eta milaka pertsona bildu ziren, eta egia esan egun osoa modu bikainean garatu zen, ez bakarrik ekitaldi politikoarekin amaiurko zelaietan, baizik eta eguerditik aurrera, penaz, baina jende asko herri bazkarian parte hartzeko aukerari gabe, gelditu zen, tike guztiak saldu zirelako, atera genituen 500 kamisetak ere saldu egin genituen, eta oroar oso giro alaian egon ginen, eta eguna primerakoa izan zen. Eta hemendik aurrera, zinbide izango du, zinbide jarraituko du amaiurraldiak? Egia esan, atxeen pixka bat hartuko du, egun batzuk bada ere, lan handia egin dugulako, baina zalantzarik gabe guretzat egiten dugun aldarriak
erabateko gaurkotasuna du. Euskal Herriak esan dugu, parez pare dituen erronkei aurre egiteko, beharrezkoa du burujabetza berreskuratzea, eta horrek esan nahi du, eztabaida hori agenda politikora eramateko, mahai politikoan kokatzeko, gu behar dugula mobilizatu, aktibatu, gizartea kontzientziatu, burujabetza behar honen inguruan, eta horrek esan nahi du, aurrera begira ere zer esana izango dugula. Eta zentzu horretan, Nafarroa Berrizaltxak kolektibo bezala zabalduko du eztabaida fase bat, definitzeko datozen hilabeteetan Euskal Herriari egin nahi diogun ekarpena. Badi, jarraituko ditugu hurrengo berriak eta ekitaldiak ere. Joseba, konpaintzatkerrik asko gurean izateagatik. Mil esker zuei. Eta burujabetza hitz egiten ari garela, Euskal Errepublikaren aldeko ehun mugimenduak burujabetza praktikan jartzeko lehen desobedientzia ekintza masiboa eramandu aurrera larunbat honetan. 7 migratzaileri muga igarotzen lagundu diete ehundaka lagun, mozorrotuta zeudela, Irundik Hendaiara abiatzeko. Erabaki du Afrikatik datozen lagunak ezin direla Euskal Herrian zehar libre ibili. Debeku horrek heriotzara eraman ditu bizi hobe baten bila Afrikatik etorritako hainbat lagun. Ezarpen makabro horren aurrean burujabetza iraultzari hasiera eman dion lehenengo burujabetza ekintza egin dugu gaur. Afrikatik etorritako hainbat lagunei Euskal Errepublikako herritartasun agiria eman eta agiri horrekin Euskal Herrian libre ibiltzeko aukera luzatu. Eta migrazioarekin lotuta gaur goizetik abiatu da Aita Mari erreskate ontzia Palmatik Mediterraneora bidean. Eta ekonomia alorrean, Eusko Jaurlaritzak premiamendu bidea zabaldu du, Zaldibarko zabortegia kudeatzen zuen Berter Recycling enpresaren aurka, Eusko Jaurlaritzari zor dizkion ia 30 milioiak ordain ditzan. Iazko urritik likidazio fasean dagoen enpresak dagokion zorra ez ordaintzeaz gain, epaitegitara ere jo zuen zabortegiko lanen faktura ez ordaintzeko. Eusko Jaurlaritzako ekonomiaren garapen jasangarritasun eta ingurumen sailak ekonomia eta ogasun sailari eskatu dio premiamendu bidean gauzatzari lotutako neurri egokiak hartzeko. Berter Recyclingek zor dizkion 28,7 milioiengatik. Kopuru hori Eusko Jaurlaritzak 2020ko otsailean Zaldibarko zabortegia eraitsi ondoren lurperatuta geratu ziren bi langileak bilatzeko egin zituen lani dagokie. Arantxa Tapia sailburuak berretsi duenez, Eusko Jaurlaritzak erabaki guztiak hartuko ditu eta bere esku dagoen guztia egingo du baliabide ekonomiko garrantzitsuak berreskuratzeko. Gogoratu behar da Berter Recycling enpresaren jabea, Jose Ignacio Barinaga, haren iloba eta administratzailea Arrate Bilbao eta Juan Etxerria ingeniaria bi prozeduretan inputatu zituztela. Baina 2021ko irailean akordio batera iritsi ziren fiskaltzarekin eta hildako bi langileen senideekin. Akordio horren arabera zuhurtziagabekeriazko homizidio baten errodunak zirela aitortu zuten, 6 hilabeteko espetxe zigorrarekin, eta Sololuze eta Beltranen senidei kalte ordaina hitzartu ondoren.
Ingurumen arrazoiak irekita jarraitzen du, eta ogasun sailak premiamendu bidean hasi duen administrazio prozesuaren garapenak erabakian eragin dezake, egiteke dauden 28,7 milioiak berreskuratzen saiatzeko. Tapia sailburuak baina ez dio Berterril noiz itzuli behar duen eperi jarri, eta ez du enpresaren likidazioa baloratu nahi. Bien bitartean Bizkaiko Foru Aldundiak ere 3,3 milioi euro eskatu dizkio Berten Rezeklini. Autobidean zabortegia erortzeak eta berriro irekitzeko egindako lanek eragindako kalteengatik. Nazioartean 100 egun bete dira Errusiak Ukrainako inbasioa hasi zuenetik. Gerrak aurrera jarraitzen du eta leherketak itzuli dira Kiebera, Donbasten aurkako erasoaldiak areagotzen ari diren bitartean. Hilabete baino gehiago igaro ostean leherketak izan dira igalde goizaldean Kiebeko hainbat barrutietan, zauritu batzuk izan dira, baina hildakorik ez. Putinek mendebaldeari leporatu dio, gerra luzatzea armak etengabe bidalita eta Ukrainara irismen luzeko misilak bidaliz gero, helburu berriak eraso ditzakela ohartarazi du. Testuinguru honetan, Europar Batasunak Errusiaren aurkako zigor berriak ezarri berri ditu, gerra ekonomikoa agerikoa da, eta gasa errubloetan ordaintzeko agindua ez betetzeagatik berriki Errusiako gaz konpainia handienak, Gazpronek, Alemaniako banatzailea den Shell Energy enpresari gasa moztu dio. Honi buruz hitz egiteko eta egoera aztertzeko bat egingo dugu zuzenean Ane Irazabal kazetariarekin, eguerdion. Kaixo, eguerdion. Gasa moztearen erabaki honen ondotik etorri zen Alemaniako barne ministroaren ohartarazpena edo gomendio hori ez, aurreko astean, aste batzuetarako elikagaiak biltzea gomendatu ziotelako herritarrei, itzelaldi baten aukeraren aurrean. Esan dugu aurreko astean izan zela ohartarazpena, zein da egoera orain eta nola hartu dute herritarrek gomendio hori? Ohartarazpena ez da gauza berri bat hemen Alemanian, kontuan izan behar da, zerbitzu zibilak duela hainbat gomendio ateratzen dituela hondamendi edo katastrofeen aurrean nola jokatu jakiteko. Ideia bat izan dezagun. Hemen Alemanian adibidez esaten dizute maleta prest izan behar duzula, bigarren munduko gerrako bomba bat aurkitzen baldin badute, momentu batetik bestera zure etxea usteko gaitasuna izan dezazun. Orduan, zerbitzu zibilak atera zuen ohartarazpen hau duela hilabete, esaten, pandemia baten aurrean edo uholdeen aurrean edo krisi ekonomiko edo hornikuntza krisi baten aurrean zer izan beharko luketen Alemaniarek haien etxean. Eta orduan, beharrezko gauzak, azukrea, ura, kafea, kontserbak horiek dira eskatzen dituztenak. Baina ez dago zuzenean erlazionatuta hornikuntza krisi honekin. Egia da Alemanianek oso ondo jaso dutela, ze ez dira etzaile improvisazioa gehiegi gustatzen. Nahiago dute dena ondo prestatuta izatea, eta beraz ez da, iragarpen katastrofista bat izango balitz bezala jaso hemen Alemaniako gizartean, ez delako besteak beste gauza berri bat, baina egia da, uda hasten den heinean eta kontuan eukin da udazkena atarian daukagula, ardura poliki-poliki zabaltzen ari dela. Dena den, zenbaterainokoa da kezka gasaren hornikuntza hori eteteagatik. Enpresa gehiago daude, ez da bakarrik Shell Energy enpresa distribuidorea, baina dena denez, menpekotasun horrek zenolako ondorioak ekar ditzake Alemaniako ekonomiaren zat. Horrek kezka pizten du? Kezka handia pizten du, ez dakitelako Errusiak gasaren iturria moztuko duen ala ez, eta hori ez jakiteak ziurgabetasun handia sortzen du. Hemen lortu dutena da, Alemaniak lortu duena izan da petrolearekiko menpekotasuna gutxitzea 35%-tik, gerra hasi aurreko 35%-tik 12% orain. Baina gasarekin ez da gauza bera gertatzen, hau da, jaitsi du menpekotasuna, baina oraindik Errusiako gasaren beharra dauka. Eta orduan, tesoretan, ardura handia dago, udazkena esan bezala oso hurbil dagoelako, hemen neguak hotzak direlako, eta momentu batetik bestera gasaren iturri hori mozten bada, hemen epe motzeko alternatibarik ez dagoelako. Katarri gas likidotua erosten ari dira, baina hori gero transformatu egin behar da, hemen oraindik ez dituzte azpiegitura nahikoak,
eta hori epe ertaineko alternatiba bat izango litzateke, ez? Orduan, ardura egon badago, eta gainera Alemaniak argi esan du Europa mailan, hau da Bruselan, gasari embargoa ezartzeko prest ez dagoela. Hau da, petroleari bai, baina gasari ez. Eta Europan argi dago ekonomikoki nork agintzen duen, eta argi geratu da, Alemania prest egon arte, ez zaiola Errusiari inolako embargorik ezarriko gasari dagokionean. Eta gorako ekonomikoari dagokionean, batez ere bizitzaren garestitze orokortuari, inflazioari aurre egiteko neurriak ere hartzen hasia da Alemaniako gobernua, eta besteak beste datozen 3 hilabeteetan garraio publikoa inoiz baino merkeagoa izango da. Bai, hemen oso doigarria izaten ari da Alemaniaren politika. Izan ere, argi geratzen ari da krisi ekonomiko handi baten aurrean gaudela, eta horri aurre egiteko, lehen zantzuei aurre egiteko, Alemaniako gobernuak, hau da sozialdemokratek, liberalek eta berdeek osatzen duten koalizioak, neurri murriztaileak hartu beharrean politika sozialak bultzatzen ari da. Eta horien artean, politika sozial horien artean, bata oso garrantzitsua izan da garraio publikoa doakoa izatea datozen 3 hilabeteetan. Hau da, Alemania zabalean punta batetik bestera hirien baitan bidaiatzeko aukera dago garraio publikoan, hilero bakarrik 9 euro ordainduz. Eta asko aurrezten da, izan ere hemen kontuan izan behar dugu normalean, hilabeteko abonuak 85 euro inguru balio duela, ez? Hemen Berlinen adibidez. Orduan, 9 eurogatik Alemania guztian, hiri guztietan garraio publikoa erabiltzeko aukera izatea, kriston aurrera pausoa da, baina ez hori bakarrik. Iragan astean parlamentuak ere onartu zuen soldata minimoa, gutxieneko soldata 12 eurora igotzea. Horrek esan nahi du, hilabeteko soldata pasatzen dela 1.700 eurotik 2.100 eurora. Eta oso ondo jaso da ekimen hau ere, eta gainera kontuan izan behar dugu, gobernuak, koalizioak bultzatutako gauza bat izan dela, baina eskuinak ez duela kontrabozkatu, hau da, abstenitu eginda, ez? Orduan, datorren krisi ekonomikoari aurre egiteko Alemania politika sozial asko bultzatzen ari da. Oso esanguratsuak Alemaniak hartutako erabaki horiek, Kanira Zabal, mila esker bertakoak kontatzeagatik. Gero arte. Eta kultural horrean amaierara heldu da ikusi eta ikasi Bilboko udalak antolatzen duen programa. Jarduera desberdinez betetako hilabeteen ostean amaierara heldu da, esan bezala, eta amaierako ekitaldia egin dute Bilbon kantu kolore ikuskizunarekin. Ikusi eta ikasi Bilboko udalak antolatzen duen programa amaierako ekitaldia ospatu berri du. Ikusi eta ikasi umentzako eta familientzako aisialdirako euskarazko programa da, eta guztira 59 proposamen dira, diziplina askotakoak, tailer eta ikuskizun formatuetan. Lierni Lizaso, Euskara eta Hezkuntza zuzendariak aurtengo edizioaren baloreazioa egin du. Ekintza positiboa izan da, parte hartzea nabaria izan da, eta 1750 parte hartzaile izan ditugu, bai adingabeak, lautik 10 bitartekoak, eta baita familiak ere. Ekimen honek euskaltzaleen topagunearen laguntza jaso du eta 4 eta 10 urte arteko adingabei eta beraien familiei zuzenduta dago. Helburua da aisirako jardueretan euskararen erabilera sustatzea. Ikustea euskara zelan erabiltzen den baita ere, ez eremu formalean, eskola munduan, eta baita ere aisialdi ingurune honetan, eta balio duela beste zeo zerterako. Pandemia ostean publikoaren parte hartzea eta ilusioa nabarmendu du. Mota desberdinetako jarduerak egin dira adin guztientzat zuzenduak. Horrez gain, familia giroan parte hartzea balio erantsia eman diola onartzen du. Guztiok egon gara etxean, badakigu zein gogorra den, etxetik bertatik ikustea, inongo parte hartzerik gabe, eta jendeak eskertu egin duenetan, parte hartu alizatea, eta bertan ikuskizunak zuzenean ikusteko aukera izatea. Oso kopuru mugatuak izan dira, eta izen emate bidez egin dugu, baina jenteak izugarri eskertu du, zuzenekoetan aritzea eta parte hartzea. Azkenean parte hartzea baita ere familiarekin eginda, benetan
ezakit, baliorantzi bat ematen dio guzti honi, ez da? Lehen agian ikuskizunetan bakarrik ikustea zain pasiboki, ez da? Orain, familiek ere parte hartu dezakete, adibidez yoga familian, eta, nahiko positibotzat jotzen dugu. Jarduera desberdinez betetako hilabeteak eta gero, amaierako ekitaldi bezala aktuazio oso berezia antolatu dute, Kantu Kolore, Campos Elíseos antzokiko kupulan. Eramateko programa ederroni, ikuskizun potolo bat ekarri dugu, Kantu Kolore deitzen dena, eta, eukiko dugu, zer ikusia, dantza, kantua, ikuskizun interesgarria eta mundial. Tartez, Bilboko udalak euskararen erabileran urratsak eman nahi ditu, euskara aisialdia eta gozamenarekin uztartuz. Datorren urteari begira ikuskizunak eta parte hartzeko jarduerak egongo dira. Jarraitzea halako ekimenekin, bai alde batetik ikuskizunak nahiko interesgarriak izan daitezke, eta gero beste alde batetik parte hartzekoak ere, nik uste dut hildo hori jorratuz joan behar dugula, eta bide hori segitu behar dugula. Eta nazioarteko laburmetrain eta bideoklipen kaostika jaialdiaren 20. edizioa bueltan da, gaur bertan hasiko da Bilborroken, eta igandera arte egitarau zabalaz gozatzeko aukera izango da. Asier Abio, jaialdiaren zuzendariarekin bat egingo dugu zuzenean, xehetasun gehiago izateko, eguerdion Asier. Ez dakit entzuten dugun, kaixo? Ez dakit entzuten den, saiatuko gara berriro berarekin bat egiten, agian arazo teknikoak ditugula dirudi. Nik behintzat ez dut bera entzuten, dena den esaten dugu kaostika jaialdia, nazioarteko laburmetraiak eta bideoklipak ikusgai izango direla Bilborroken, gaurtik aurrera, igandera bitartean informazio gehiagoren bila Asier Abiorekin konektatzen saiatzen aritzen ari gara, esan ere hainbat proposamen, hainbat aukera ikusteko, eta tarte baten ondoren berarekin ere berriro ere konektatzen saiatuko gara. Ikusi berri duzue kaostika jaialdiaren trailerra, edukiz beterik datorrela aurten ere, esan dugu 20. edizioa izango dela aurtengoa, eta gaurtik aurrera ikusgai izango dela Bilborroken, igandera arte. Asier Abio zuzendariarekin bat egingo dugu, orain bai zuzenean, eguerdion. Ez dakit entzuten den, berriro ere badirudi arazoak ditugula audioarekin. Asier, kaixitze egin mesedez? Ez dugu berarekin, ez dugu bera entzuten, beraz hurrengo baterako utziko dugu.
Eta tarte baten ondoren berriro ere bat egingo dugu elkarrizketa nagusiarekin. Gaurkoan izan ere Miren Agur Meabe idazlea izango dugu gurekin. Ordu batetik aurrera izango da hori, orain arte. Amaiur gaztelu baltzori, amaiur gaztelu baltzori, berreun gudari oro sumin, zaintzen zaitu ben, zaldun onak, Navarraldez egin da bezin, berreun gudarik, gaztelu Eta egunero legez, elkarrizketaren tarteari atea irekiko diogu, eta horretarako gaurkoan gurekin daukagu Miren Agur Meabe idazlea, berriro ere gurekin, eguerdion, ongi etorria. Eskerrik asko. Bueno, nola gorde errautza kolkoan lanagatik jaso zenuen duela hilabete batzuk, poesia sari nazionala, haren inguruan hitz egin genuen, etorri zinen aurrekoan. Sari hori jaso izanak zerbait aldatu du zure bizitzan azken hilabete hauetan? Baina, egia esan bai. Bi zentzu kontrajarritan. Alde batetik, saria irabazi izanak aberastu egintu nire bizitza, ondorioz hainbat ekitaldi izan ditudalako han eta hemen, eta horrek ekarri dit
egile interesgarri asko eta harreman berri ugari zabaltzea. Baina bestalde batetik, neure bizikalitateari begira, galerak nabari izan ditut, adibidez lagunek esaten didate, badakigu martxan zabiltzala, baina noiz egongo gara elkarrekin. Esan nahi dute nire agenda bete-bete egin zaidala eta alde horretatik irakurtzeko, idazteko eta ikertzeko edo estudiatzeko asti faltan nabilela. Monetaren bi alde horiek, ez? Dira ona eta ez hain ona. Euskarari eta euskal kulturari dagokionean, zuk zer uste duzu ekarri diola sari honek? Bueno, alde batetik berezi beharko genuke, euskal komunitatea. Nik uste dut oro har euskal komunitatearentzat pozgarria izan dela eta arro sentitu dela jente gehiena, sari hori euskerazko lan bati, emakume batek, idatzitako lan bati eta poesia lan bati eman izanagatik, ezta? Hori guri dagokigunez. Kanpo begiradari dagokionez, esango nuke askorentzat harrigarria izan dela eta alde horretatik jakin min gradua ere piztu dela, askotan esan didate. Ez genekien nor zinen ere, eta horrek ondorioz edo erreakzioz ekarri du beste euskal poeta batzuen-ganako jakingura ere bai. Zuk euskara duzu ardatz, euskaraz idazten duzu, beti, nola, zergaitik autu hori edo bestera batera esan da, oraindik bada, ez, euskara baino erdera lehensten duten idazleak, euskal idazleak, zer deritzozu? Bueno, euskal idazleak, baina igual, izango dira bertoko idazleak, baina igual euskal idazleak, ez dakit. Nik uste dut bakoitzak egin behar duela bere kontzientziarekin bat datorren autua, baina baita bere gaitasunekin bat datorrena. Nik esaten dut nire kasuan euskaraz idazteak hainbat adar dituela. Alde batetik, neure sustraiekin lotzen nauen hizkuntza da euskara eta maitasunezko ekintza bat ikusten dut euskaraz idazte horretan. Bestalde batetik ikusten dut badaukala konpromiso puntu bat gure gizartearekin eta gure garaiarekin. Ikusten dut baduela baita ere ikuspegi ekologiko bat. Europako hizkuntza zaharretako bati bizirauten laguntzeko modu bat delako, ezta? Baina hizkuntza batean edo bestean idazteko autua esan dudan moduan kontzientzia, baina gaitasun kontua ere bada. Euskaltzain izendatu zaituzte gainera, urte honetan, zein erronka ditu euskarak garai berrietara moldatzeko orduan? Euskara ipintzen dugu, esaten dugu, euskarak erronka dituela joko olimpikoetan edo jokatu beharko balu bezala, ezta? Eta geu gara erronka daukagunak, zer egingo luke euskerak iztun gabe. Nik ikusten dut, geu garela euskerari arnasa eman behar diogonak erabileraren bitartez. Ze egoeratan ikusten dut nik gaur egun euskara, alde batetik ikusten dut sormen mailan oso egoera osasungarrian dagoela, sorkuntza aldetik, bai literaturan, bai musikan, eta bai beste esparru batzuetan zabal eta naro eta indartzu dabilelako, baina gero, gizarte mailan, euskal komunitatea esten horren partetik ikusten dut oso egoera zaurgarrian dagoela. Egoera zaurgarrian. Deskuidatzen bagara, gaur egun garen biztanleriaren erabiltzaileen eren hori ere murriztuz joango da. Zoritxarrez. Horixe diote diagnostiko guztiek, ez? Arrakala oso agerikoa dela, ezagutzaren eta erabileraren artean, eta hor jarri behar direla indar guztiak hemendik aurrera. Itzultzailezaren einean, zuk ere, arrakalarik nabari izan duzu, itzultzaile lanetan, erderatik euskarara edo talderantziz? Bueno, beti goten dira zailtasunak. Itzultzeak beti egin behar dio aurre hauteman ezina den zerbaiti, ezta? Adibidez, literatur testuetan.
imaginatzen dut teknologikoetan bebai, edo zientziarekin zer ikusia daukatenetan, edo filosofikoetan zer esanik ez, ezta. Baina, ulertu behar dugu hizkuntza bakoitzak bere idiosinkrasia daukala, eta hizkuntza bakoitzak bere bitartekoak ere badituela, faltan hartzen dituen zer horiek betetzeko. Beti esaten dut itzultzaileak alternatiba bilatu behar dituela, eta zorionez euskarak badu malgutasuna lexiko hartzeko, eta badu bestaldatetik atzizkibide aberatz bat, eta badauka hitzelkarketaren baliabidea ere bai. Nik uste dute hizkuntzarekin jolastuta eta baliabide horiek optimizatuta, bete daitezkeela printzipioz utzuneak edo errenkeriak iruditzen zaizkigun horiek. Eta itzultzerako orduan, zein izango zenuketela zure estiloa izan ere itzultzailea zara bai, baina idazlea ere ez, monetaren bi alde horiek ezagutzen dituzu ondo, zeintzuk dira bata eta bestearen arteko mugak? Bueno, konparazio baterako esango nuke kristal desberdinak erabiltzen direla idazten ari zarenean edo itzultzen ari zarenean. Idazten ari zarenean, sorkuntzaren edo sortzailearen hurbiltasunetik ari zara testuarekin. Eta hasteko testu bakoitza bere gaina izan dadin saiatu behar duzu, baina gainera testu hori lotuta egon behar da proiektu oso baten barruan eta azken emaitza koherentea izan behar da. Orduan, hurbileko kristalarekin zabiltzala, edo nabilela iruditzen zain niri. Baina testu hori gaztelaniera pasatzerakoan urruneko kristala edo urruneko lentea jartzen duela iruditzen zait. Ze momentu horretan jarri behar dut euskaldunak ez direnen azalean eta ez bakarrik ingurune hurbilean gaztelaniaz hitz egiten duten azalean, baizik eta baita ere Ameriketako gaztelaniazko dunen azalean. Eta orduan zer gertatzen da? Itzulpen egiterakoan lehenengo eta behin, hor arrakala bat ikusten duzula, baina arrakala hori betetzeko moduak ere ikertu egin behar direla. Eta normalean modu horiek ikertzeko edo bilatzeko modua irudimena izaten da. Hizkuntz baliabideak erabili, baina baita ere norbean irudimena ere garrantzitsuena ez da testua hitzez hitz izurtzea bigarren hizkuntz horretara, baizik eta testuaren zentzua eta testuaren atmosfera, literatur testuetaz nabil, eta testuaren kutzua pasatzea, nahiz eta batzuetan komilartean traizioak egin. Eta empatia ez, ardatz izan da esan duzun bezala ere, zuk zeuk itzuli zenuen zure azken lan ura, nola gorde rautzako elkoa, lana euskaratik erdera da itzulita, nolako izan da prozesu hori? Bueno, prozesua hasiera batean oso larritasun handiz bizi izan nuen, epe laburra neukan itzulpena egiteko, hautagai zelako sarietarako, eta, bueno, egia izan espanu epe aldeko presio hori askoz gozagarriagoa egingo zitzaidan. Nire gustatu egiten zait ariketa formal hori. Neure jatorrizko testu hartu, eta ondoren gaztelanera pasatu, baina itzultzea beti da berri idaztea. Berri idazteak ez du esan nahi ekintza fisiko bat egitea, baizik eta testua, jatorrizko testua eraldatzea. Eta alde horretatik, iruditzen zait, hizkuntza batek besteari usain berezi bat ematen diola, baina be hizkuntzak edo bigarren hizkuntza horrek aldi berean aberastu egin dezakeela jatorrizkoa. Alde horretatik guztiz entretenigarria eta instruktiboa iruditzen zait neure testuak autoitzultzea. Eta parte, lizentzia asko ematen dizkio neure buruari, originalaren jabe izanik, esan dut, poema honetan, adibidez, errima batzuk erabili ditut, errima irrigarriak, zerbait ironizatzeko edo zerbait kritikatzeko helburuz. Baina gaztelaniazko bertsioan ezin ditut errima horiek lortu, hain zuzen ere bigarren apaldian, baina lortu baditzaket hirugarrenean, nire buruari ematen dizkiot horrelako baimenak. Iruditzen zait testua zerbait organikoa dela,
biziri dagoela, eta hain zuzen ere itzultzean, da berri daztean, hori irrigatzen ari zarela, urua botatzen eta landara berria botatzen dituela jatorrizko testuak ere, ez da? Horri berriak, adazka berriak esan nahi dut. Idazlea, itzultzailea, akademikoa ere, eta noski emakumea. Zure bizitzan zehar zenolako oztopoak izan dituzu arlo hauetan emakumea izateagatik? Bueno, hasieran igarri nuen zailtasun handia plazara irteteko. Gure kulturindustria orain 20 urte eta orain ez da gauza bera, ez da. Lehengo batean, mai inguru batean izan nintzen Uxue Alberdi eta Miren Amurizarekin batera, eta 63 belaunaldi desberdinetako idazleak. Orduan, nire egoera asterako orduan Uxuerenarekin alderatuta eta Uxuerena Mirenenarekin alderatuta ere guztiak ziren bestelakoak, ez? Orduan, azken urteetan emakumeok ertzean edo sistemaren periferian egotetik aurrera egin dugu, uste dute gaur egun kaleko euskal irakurlei galdetu ezkero, esan mesedez 10 euskal idazleren izenak, ez liratekela agertuko gizonezkoena bakarrik, ez da. Emakume idazle oso indartzuak atera dira plazara, eta uste dut hori denok ospatzeko eta txalotzeko aldaketa izan dela. Aldaketa eman dela beraz. Emakumei ere eskaini zenien, Gutun Zuriko Orezko Saria irabazi zenuenean makila, kultur euskal emakumei eskaini zenien, ez zuzen ere, zure obran ere oso presente egon dira emakumeak, zein gai horratzen dira emakumeen bitartez? Ze gai horratzen dira emakumeen bitartez? Azteko esan nahiko nuke, Orezko makila eman zidatenean, paralelismo egin nahi izan nuela, beti gure ikonografia tradizionalean ikusi dugun makilarekin, beti ikusi dugu artzainen eskuetan, edo ikusi dugu alkateen eskuetan, ez da nola baiteko boterearen simboloa edo ikurra izan delako. Eta paralelismo egin nahi izan nuen gure arkatzarekin, emakumeok gure arkatzei buruz, gure arkatzei esker lortu dugulako, gure artean ere zubiak egiten eta lortu dugulako gure indarra ere erakustea, ez da? Hori alde batetik, orduan, emakumea naizen ezkero ni hasierako idazlanetatik ahalegindu naiz, beti ere emakume sujetu baten kontzientzia agertzen. Emakume naizen Miren Agurrorrek bere ikuspuntutik azalditzan kezkabide dituen gaiak. Eta zeintzuk dira gai horiek? Belaunaldien arteko zaintza, desiraren esplizitazioa, aizpatasuna edo sororitatea, kultura klasikoaren pedagogia, eta emakumeok oro har gatazka egoeretan edo krisi egoeretan alkarri ematen diogun arrimoaren auspoa, ez da? Horiek dira nire, ez azken liburu honetan, baizik eta nire ibilbide poetiko eta literario osoan agertu izan diren gaiak, ez da? Ni bat, beti, baina beste ni batzuen bozera maila ere baden ni hori. Azken hilabeteotan, jaso dituzun sari eta errekonozimenduen artean ere, Lekeitiok, Orezko Herritar eta Alaba Kutun izendatu zaituela, gainera Lekitzarraz dara, Lekeitien jaioa, zer suposatu du horrek zuretzak? Behitu, hori ekainaren 28an izango da, eta egia esan, iruditzen zait, norbera jaso leiken aitortzarik goxoena, norberen jaioterrikoa, ez da? Eta aldi berean iruditzen zait, kariño guztiarekin eman eta hartuko dudala, baina ez dudala horren beste merezimendurik. Dena den, olako gauzei ezin zaienez ez etzik esan, bihotz-bihotzez hartuko dut, eta izendapen hori neure burua herriaren zerbitzura ipinteko arrazoi modura hartu nahi nuke.
Esan duzu ez, saria jaso zenuenetik zure bizitza pizka bat zurrunbilo batean murgildu dela, agenda bete-beterik duzula, baina aterako duzu ere, ziur idazten jarraitzeko parada. Gaizki, benetan gaizki nabil, Atzo etorri nintzen Madrileko liburu azokatik. Datorren asteburuan Valladolidekora noa, gero Santanderren dauzkat udako ikastaroetan hitzaldia dauzkat. Eta bitartean irakurle taldeak, hitzaldiak, elkarrizketak eta benetan zurrunbilo negargarria da. Eta alde horretatik ez daukat astirik hartutako enkarguak bukatzeko ere. Pentsatu dut, uztailaren erdietatik urriaren erdietara edo geldialdi bat egitea hain zuzen ere irakurri ahal izateko, pilak eta pila dauzkat guztiz atzeratuta nabil irakurketetan, eta irakurketek segituan ematen diatenez oxigenoa neu idazten jartzeko, espero dut hor butxatuta edo geldituta dauzkadan egitasmoetan ere sakondu eta aurrera egin ahal izatea. Izan ere proiekturen bat ere bazeneukan esku artean, horrekoan etorri zinenean kontatu zen igunez, baina... Etor nintzenean bezala dago, ezin dut, ez daukat inoiz egun oso bat etxean geratzeko eta idazteko patxada behar da. Barruko ahotsari entzutaz aparte, dokumentatu egin behar duzu, segun zen lanetarako, ezta? Eta orduan ni nahi dut gazte novela bat idatzi, beka eman zidan Eusko Jaurlaritzak gazte novela bat idazteko saltoka garatuko dena 21. eta 16. menderen artean. Eta horretarako informazioa bilatu beharra dago, estiloa zehaztu beharra dago, espero dut udan horri ekin ahal izatea. Espero dugu gu ere, eta ondo joan dadila eten alditxo hori beharrezkoa baituzu. Mirena Gurmeabe, eskertzekoa da, gaurkoan Hamaika Telebistara gerturatzea. Zuoi, beti, nahi duzuen arte. Eta tarte bat, eta jarraian itzuliko gara eguneko solasaldiarekin, gaurkoan gurekin izango ditugu Esti Linares eta Jon Antza. Orain arte. Badonda lehengo sortze prozesu kolektibo bat, baina sortu aurretik nahi duguna da eztabaidatu zer sortu. Eta eztabaidatzeko nahi ditugu espazioak sortu, ez mistoak. Kuestionatzeko zer den euskal kultura, zer den transmisioa, zer transmititu nahi dugun zer ez, etengabe entzuten dugun diskurtso bada transmisioa eten egin dela. Euskal kulturaren transmisioa etena dagoela. Eta aria ez dadin eten, eragin behar dugu transmititzen, eta transmisio eredu hori beti da goitiberakoa, adinez, zer den transmititzen duguna, guk esaten duguna gure hipotesia da. Agian transmisioa eten da. Aukera bat izan daiteke. Zer transmitituta, zer ez. Zer kantatzen zen beste espazio batzuetan, beste Euskal Herriko beste ertz batzuetan, beste lur batzuetan, beste gorputz batzuek, beste jardun batzuetan. Nik nahi imaginatzen duen euskal kulturaren horrelako epaimai bat bestela zegoela, Arantzazu, Mikel Laboa eta Xabier Lete horrela esaten dugu, bai da euskal kultura, hau ez da euskal kultura, ez? Eta zer da euskal kultura? Zer da gu egiten gaitu hori, baina nor gara gu? Zer ordezkatzen dugu gutasun hortatik? Hori guztia eztabaidatu nahi dugu, eta eztabaida prozesu hortarako gorde dugu aurrekontuaren parte bat, eta nahi duguna da diseinatu prozesu hori kolektibizatzeko modu sano batean, bai norbanakoentzat, bai anitza izan dadin, ez dadin gelditu nire agenda zuri Gipuzkoanan, zeni Blankita Gipuzkoana bat naiz, eta esaten dudanean sorkuntza prozesu kolektiboa eta nire agendatik tiratzen dutenean, ateratzen zizkidan izenak, ateratzen zizkidan dira. Orduan, agian, hor egongo gara batzuk, eta gero holtzan beste gorputz batzuk egongo dira. Agian, nahi dugu eztabaidatu zer kontatuko dugun, eta gero egingo duguna da horren inguruan sortu espektakulo bat, kolektiboa, interdisiplinarra, edukiko dituenak sorkuntza alor desberdinak elkarrekin, hola? Eta hurrengo korrika kulturalean estrenatuko dugu. Ireki diogun honetan, nazioarteko laburmetrai eta bideoklipen kaostika jaialdiaren 20. edizioaz ere hitz egin behar dugu, izan ere bueltan da kaostika jaialdia, gaur bertan hasiko da Bilborroken eta igandera bitartean egitarau zabala prestatu dute. Asier Abio jaialdiaren zuzendariarekin bat egingo dugu, xehetasun guztiak izateko. Eguerdion, Asier?
Guardion, Amaika Telebista. Hoi oso ondo entzuten zaitugu. 20. edizioa dela esan dugu, 2 hamarkada, harin esaten da, eta gitara zabala prestatu duzuela, urte hurren borobil honetarako, ezta? Bai, hori da, esan bezala, astelenetik gaur bertan hasita igandera arte egongo gara, Bilbo Rock aretoan, arratsaldero, eta batez bekaro guk labur metraiak ipintzen dugu guztira, 76 lan egongo dira ikusgai, eta horretaz gain, topaketak, masterclass batzuk, kontzertuak, musika eta denetarik egutuko dugu, inor ez da espertuko ederto pasako dugu, bai. Bai, egitarau zabala, oso osotua, aipatu duzu ekitaldiak, animazioa, bideoklipak, bideozinema ere izango dela. Hainbat proposamen jaso dituzue, suposatzen dugu ez dela erreza izango, aukerak eta hori egin izana, ezta? Bai, aurten 578 lan hartu dugu, eta bai mundu guztitik datoz, 5 kontinente guztitatik, eta esan behar dabe bai, aukerak eta lana ez da bakarraza, hilabete batzuk lehenago azten gara lan guztiak begiratzen, zailkatzen, puntuatzen, eta lana da, lan taldearen txako, lan talde bat horren atzen, klaro, eta lana da, baina eposik egiten dugu, zinea maite dugu lehenengo eta behin, eta bai gure publikoa maite dugu, eta orduan gure publikoari alik eta produktorik onena emoten alagintzen gara. Hori da gure asmoa, eta nik guk uste dugu, egitarau errekargarria sortu dugula, aukeratu dugula, bai. Eta aurtengo epaimaikideak nortzuk izango dira? Bai, epaimaikideak 3 pertsona hauek. Beatriz Sánchez ikusentzunezko sortzailea, marrazkilaria, artista provokatzailea, esan aldugu. Jesus Hernández, alias Nisu, bideoklip eta publizidadean dabiltzan zuzendaria, eta produktora bat, Raquel Pedreira, Almeina ekoiztetxetik datorren produktorea, bai. Hauek izango dira, benetan, 51 lan osatzen daben sail ofizial horretan, aukerak eta egin beharko da bene. Hori esek izango dute beraz erronka, aukeratzeko erronka hori, aipatu dugu egitarau zabala, osotua, proiektzio ez gain, topaketak ere egongo direla, esaterako ikustentzunezkoen emakumezko ekoizleen topaketak, beraz emakumezkoak lehen lerrora ere ekarriko ditu kaostikak aurten. Bai, guk ez duguz lehen lerroan ipiniko, ze emakumeak eurek ipini dira lehen lerroan, eta guk egingo duguna da, mikrofona bat emon, eta horrei buruz hitz egin. Orduan, hemen elkartearekin batera antolatzen dugu, ekitaldi hau, asteartean izango da, arratsaldeko 7:00 Bilbo Rocken. Eta bertan izango dira ikusentzunezkoari buruz, ikusentzunezkoetan emakumeak gero eta gehiago daukan presentziari buruz berba egiten. Eta datu bat dekogu, gainera, hau azpimarratzeko, esan bezala guztira 76 pelikula, izango dira guztira, bai luze metraiak eta labur metraiak, eta bideoklipak, eta 76 horretatik, 53, erdia baino gehiago, emakumeek zuzenduta edo ekoiztuta egongo dira, zike, bai, emakume lana gero eta importanteagoa da, bai. Bai, datuek beraiek hitz egiten dutela soilik, ezta? Azken finean esan dugu hemendik aurrera, gaurtik hasita, igandera arte bitartean Bilbo Rocken izango zaretela, kaostika jaialdiaren 20. edizioarekin. Nori luzatzen diozue deia bertaratzeko? Deia, guk uste dugu, gure asmoa, gure filosofia da jaialdi erakargarri, divertigarri bat egitea, eta giro atsegin eta fresko eta punto ganberro batekin egitea, beti bere jendeak ondo pasatzeko. Orduan guk animatzen dugu, bai izan berot importantea da, Bilbo Rocken egongo gara zuzenean, arratsaldero, baina bai ekitaldi batzuk, txarlak eta topaketak streaming bidez jarraitu aldirela, edo gure sare sozialetan, bai Facebook, Instagram, Twitter, eta danatan. Eta nori gonbidatu nahi dugu mundu guztiari, etorteko, zinea maite duen guztiei, eta ondo pasatu nahi duen guztiei, bai pertsonak, animaliak, zein estralurtarrak danak ondo etorriak izango dira, eta oso ondo pasatu dugu bai. Hori beraz gonbidapena, estralurtarrentzat ere, mundu guztiarentzat gonbidapen hori hartuta, kaostikaren 20. edizioaren hasiera gaurtik aurrera, Bilbo Rocken hasiera 2000 esker gurean izategatik. Eskerrik asko, Amaika Telebista, eta hurrengora arte. Hurrengora arte.
Eta tarte baten ondoren itzuliko gara eguneko solasaldiarekin, esan bezala gaurkoan gurekin izango ditugu Esti Linares eta Jon Ansa, orain arte. Zeberezi azaren esaten deutzat, jakingo baleu soratzen hauela, baina uran itolioa bera, zute bakara sugarratake. Zeberezi azaren esaten deutzat, jakingo baleu soratzen hauela, baina uran itolioa bera, zute bakara sugarratake. Gure aurrean mundu barri bat da, elkarren gandik urrundu beharra, bizitzen hasi bizitza bakarra, dara mondonku oin gehiago gara. Gehiago gara, gehiago gara, gehiago gara. Agur, eta eskerrik asko, ikasi dut aztote haringo. Eta egunero lege solasaldiari ekingo diogu, eta erraterako gaurkoan gurekin ditugu Esti Linares, eguerdion. Eguerdion. Eta Jon Ansa, ongi etorri. Lehenik eta behin asteburura begira jarri behar gara eta indarkeria matxista saritu behar gara beste behin ere, beste berri bat izan dugulako, emakume bati sexu eraso bat egin ziotelako larun batean, Beasainen, festen testu inguruan, eta udalaren, Beasaingo udalak agiria kaleratu zuen emakumeak salaketa jarri aurretik, eta honi buruz ere hitz egitea komeni izan ere agirian zioenez, ustezko eraso baten aurrean gaude, eta ustezko biktimari eta bere familiari udalak bere laguntza osoa eskaintzen diela. Horixe da kaleratu zuen agiri hori, baina eta berriro ez, ustezko hitza hori erabiltzen, hainbatetan ere erabidetan ikusi duguna. Zein irakurketa egiten duzu zuk, Esti? Irakurketa desberdinak datoz, ez da? Alde batetik erasoi edo sexu erasoi buruz hitz egiterakoan, badirudi, ez da, eta orain dela gutxi, elkarrizketatu egin zidaten, edan nola ikusten eban, gero eta gehiago daude zen edo ez, edo zer gertatzen ari den. Aldez aurretik, ipini behar dugu mahai gainean, gero eta ikusterazten egiten ditugu horrelako erasoak, eta horrek ekartzen dagoena da mobilizazioa, mugimendua, aldarrikapena, elkar laguntza, solidatea, gauza asko, ez da, eta hori oso garrantzitsua da, horri buruz hitz egitea, ondo hitz egitea, eta eman behar diogun izena emotea, ez da? Beti ere horrelako aldarrikapenak eta mugimenduak sortarazteko. Hori alde batetik, beste aldetik. Claro,
daukagun beste irakurketa bat, badirudi jaiak datoztela, eta normalizatzen duguna, da, jaiak datozten, ja, como que genekien segertatuko esan, eta horrek ekartzen dagoena da, nola oraindik ere, gure espazio publikoa ez daukagula berenganatuta, nola daudezen, asimetriak, botere asimetriak daudezela oraindik ere instalatuta gure espazio publikoetan, eta batez ere, eta konkretuki jaietan, pandemiak ez duela, ezabatu matxismo jarrerak, eta hortatik ezinbestekoa da, ekintzak eta errebindikazioak emotea baita ere jaiegunetan eta jaietan konkretuki eta horrekin lotuta udaletzearen eta bestelako, dauzkagun agenteak, hau da komunikabideak, dauzkagun, gure strukturan dauzkagun agente desberdinak bertan ipintzea eta lehen aipatzen alde batetik ikusteraztea, izen propioak erabiltzea eta sororitate elkarlaguntza horiek sustatzea. Baina, egia da daukagun, oihartzuna da, jaietan ematen dira eta badirudi emango direla, eta horrek ekartzen dagoena da, bortzaketaren kultura, eta bortzaketaren kultura oraindik ere mantentzen dela. Eta gero, ustezko hitza horregaz, oraindik ere ez dago sententzia bat, ez dakigu, eta nik ulertzen dut, hitz hori erabiltzea. Zer gertatu egin da, hitz hori erabili izan dela deslegitimatzeko hainbat kasu. Ustezkoa, oraindik ere ez dago sententzia berik, ez dago, eta hortatik ezin dugu esan konkretuki zer gertatu den, zen eta ez dakigu, eta lehen aipatu egin dugu moduan, ez dago prozedura judizial bat oraindik ere ipinita. Baina, zer dagoen edo hitzaren zer dagoen atzean dago, deslegitimazioaren kultura hori eta gure kontrako orduan badirudi ipintzen dugunean edo ikusten dugunean hitz hori da como ostras. Badirudi kolokan ipintzen ari gara bere diskurtsoa eta errelatoa eta da ez, baina ezin dugu horrela bode pronto esatea zer gertatu den ez badekogu ez dago lehenik edo prozedura sententzia bat, eta hortatik horrelako kasuak bete ere tentiz jokatu egin behar dugu, ipini behar ditugun, bai irudiak eta baita ere hitzak, eta bete ere ikuspuntua ipinita, errebindikaziorako eta bortzaketa kulturaren hori amaitzeko eta bestelako estrategiak eraikitzeko. Dena den erantzukizuna, eskatzen dute horrelako kasuek, bai erakunden partetik eta edabideen partetik ere, aipatu dugu ustezko hitzaren erabilera hori, baina lenguaia erabiltzeko hainbat modu ere badirenez, kontuz ibiltzea, eta erantzukizun hori, eta ez zalantzan jartzea, emakumearen kontakizun hori. Eta, historiak ekarri egin dagoena da, ezin garrantzitsua den, lenguaia ondo erabiltzea, propio erabiltzea, zen eta ez badugu aipatzen, ez da existitzen, hori alde batetik, orduan, jadanik soilik ipintzea, sexu arazoa eta indarkeri matxisten barnen daen, indarkeri konkretu bat dala, hori errebindikazio bat dala, eta gero udaletzaren aldetik, ekintzak eta horren kontra sortaretzea, eta baita ere herri mugimendua, baita ere dago hor herri mugimendua eta mugimendu feministak, zen eta baita ere ikusi egin ditugu, hor egon direla hainbat ekintzak, egon direla, bozera baiak egon dire, eta hortatik hori mai gainean ipintzen da eta kaletan gaude, eta hori da batez ere, errebindikazio gune horretan eta estrategia da, espazio publiko hori okupatzea, eta okuputzea beste modu batzuetan, eta uste dut horrelako irudiak ikusteraztea ezinbestekoa dela, eta hori ondo ipintzea eta emotea irudi simboliko bat, non eneska honek ez dagoela bakarri, baizik eta gaudela denok, eta denok gaudela elkarrekin, eta elkar gurutzatuta estrategiak desberdinak eragiten eta egiten. Hori zebea zaingo indarkeria kasuari dagokionean, nazioartera begirari jarri behar gara gaurkoan, izan ere azken egunotan 100 egun bete dira Rusiak Ukraina inbaditu zuenetik, eta Kiev hiriburuan bombardaketak izan dira azken orduetan berriro ere. Testuinguru honetan Europar Batasunak 7. edo beste zigor sorta bat ezarri du Errusiaren aurka, baina honek jakin dugunez, bumeran efektua izan du berriro ere, izan ere, erronka handia du Europar Batasunak alde batetik Errusiari zigorrak jartzearen eta Europako ekonomiari kalte ez egitearen artean. Nola ikusten ari zarete zuek gai hau? Nola horrek
gertatu daiteke ez, Europar Batasunak nahi duen hori, beraien ekonomiari kalte egin gabe. Bai, ezakitena zer da Europar Batasunak nahi duena, ez? Hori izango litzake lehenengo galdera. Nik uste nahiko objektiboa dela Europar Batasuneko espazioa berak epe motzera behintzat eta epertainera behintzat kaltetuta ateratzen dela sanzio hauen ondorioz ere. Eta iruditzen zait erabaki hori hartu dela, gerra batean sartzea erabaki dela, ondorioak herritarrentzat izango direla, eta noski ez dela egon inongo prozesu deliberatiborik erabaki hori hartzeko. Orduan, hor ikusi behar dana da, horren proiekzioak eta horren ondorioak epe luzeago batera zein izan daitezken, edo nolakoak izan daitezken, eta zer asumitzeko prese egon daiteken Europar gizartea eta Europar agintariak. Nik sensazioa daukat, lehenengo erabakiak hartu zirenean, etzela aurrikuspen ez egin, alegia, etzela pentsatu gerraren iraupena zenbaterainokoa izan zitekeen. Eta hor, badaude bi postura azkenean. Bata da, gerra ahalik eta laburrena izatea nahi dutenena, eta hor ulertu dezakegu adibidez Macron presidentearen posizioa, eta gerra ahalik eta luzena egitea nahi dutenena. Hor ulertu dezakegu Bidenen posizioa, eta bere aliatu gertukonak izan daitekeela Poloniarrak kasu honetan, ezta. Ja, estatu batuen aldean, nik uste zalantza batzuk ere ja sortzen hasi direla, baina Europar Batasunean iruditzen zait badatorrela momentu bat, non berrikusi egin beharko dan, edo berrerabaki egin beharko dan, bide horretatik jarraitzeko prest gauden eta zenbat denborarako. Nik uste horrengo dela, urrengo debate nagusia. Ze uste, Errusiaren aldean ez dagoela alternatibarik. Nik uste, Errusiak berak ez daukala alternatiba askorik, gerra hori irabazi egin behar du. Errusian hartu behar duten erabaki bakarra da, mobilizazio handiago batera pasatzen diren, eraso gogorrago batera pasatzen diren, edo jarraitzen duten operazio bereziaren txapelpe horretan edo. Hori da bereik baloratu behar dutena. Ez daukate beste irtenbiderik. Baina Europar Batasunaren eremuan, bai berrerabaki behar dugula, eta batez ere, erabaki hori gerra luzatu ala ez oso lotuta dago estatu batuekiko eta NATOrekiko estrategia autonomikoarekin. Autonomia estrategikoarekin barkatu. Beraz, horren baitan egongo dira erabakiak, eta nik momentu honetan aitortuko dizuet ez naizela oso baikorra. Errusiari jarritako zigor horien testu inguruan eta ekonomiak kolokan dauden testu inguru batean, Alemaniak herritarrei gomendatu die 10 egunetarako gutxienez elikagaiak etxean bildu dezaten, itzalaldi baten aukeraren aurrean. Ane Irazabal kazetariak kontatu digu, xehetasunak kontatu dizkigu. Ohartarazpena ez da gauza berri bat hemen Alemanian, kontuan izan behar da, zerbitzu zibilak duela hainbat gomendio ateratzen dituela hondamendi edo katastrofeen aurrean nola jokatu jakiteko. Zerbitzu zibilak atera zuen ohartarazpen hau duela hilabete, beharrezko gauzak, azukrea, ura, kafea, kontserbak horiek dira eskatzen dituztenak. Baina ez dago zuzenean erlazionatuta hornikuntza krisi honekin. Eta beraz ez da, iragarpen katastrofista bat izango balitz bezala jaso hemen Alemaniako gizartean, ez delako besteak beste gauza berri bat, baina egia da, uda hasten den heinean eta kontuan eukin da udazkena, atarian daukagula, ardura poliki-poliki zabaltzen ari dela. Hori eseanek diona, ez dela gauza berria Alemanian, ohituta daudela nola baitorrelako adierazpenei, baina kanpotik nola jasotzen duzu ezuek? Kanpotik azken finean, lehen aipatzen genuen, ezta? Orain dela egun eta momentuan izan zen hain hurbile eukit, egon ginen, honi buruz hitz egiten eta Ukrainiari begira eta etatik ze gertatuko litzateken, badirudi egon dela espazio denbora baten, ez zeuela, edo komunikabideen aldetik, oso gutxi hitz egin da eta baita ere guren arten, eta gauden ja fokoa ja udan, beste gauzetan, eta hortatik aurrelako berriak ekartzen direnean, jadanik da, ostras, gudak jarraitzen dau, mugimenduak dauz, eta hortatik zemotatako implikazioak egongo diren, betere Europara begira, eta jadanik ez soilik, eta Alemaniak ipintzen ari den egoeran horretan,
dala, como, bueno, a ber, zer motatako mugimenduak egongo diren, eta jadanik, ja pausu, handi bata horrelako eskintza bat eta horrelako gauzak etortzea. Orduan, nik horrelako adierazpenak ikusten ditudanean, igual Alemanian asko normalago baten hartzen dute, baina nik izan da, como, ostras, hau, badirude abantzaten duela, eta, hombre, tente egon behar gara edo erne egon behar gara, ez da? Ea ze gertatzen den, eta zein izango diren urrengo mugimenduak, eta batez ere, nola geratzen da, ez da? Hor, Europa eta Europar Batasuna ea zein lekutan eta zer gertatuko den, eta zenbatatako erabakiak hartuko dituzten. Ez da izan ohartarazpen edo gomendio bakarra, Energiaren Nazioarteko Agentziak ere ohartarazi du mota guztietako erregaiak hornitzeko arazoak izango dituela Europak uda honetan, eskaintza arazoak eta prezio garestiak direla eta beraz, bueno, ez dakit honezkero ez estatu daitekeen energia krisi betean gaudela. Bai, egia esan, energiaren gaia lehenik zetorren kontua zan, ez da, eta hemen askotan hitz egiten da, esaten da, bueno, eske, Errusiak dauka barne produktu gordina Italiaren berdina, ez da, bueno, baina jakina hori ditugune adirazle eta neurgailu okerrak dira horiek, ez da, zen etorkizuneko munduan elikadura, energia, teknologia, geografiari lotutako defentsa, horiek izango dira elementu importanteak aurrera begira, eta konsiente izan behar gara, Europan ez daukagula nahikorik bakar bat, aipatu ditugu hori guztietan, bakar batena ere. Ez daukagu. Eta orduan, karo, araboien arabera antolatuko den mundu berri batean, lehiakide bezala asko sufritzea tokatuko zego, ez balen baditugu gauzak beste modu batera egiten. Beste modu batera egiten. Ez daukagulako errekurso propio horik Europaren garapen industrial eta teknologikoa oinarritu delako beste kontinenteetatik ekarri ditugun lehen gaietan eta baita ere elikadurari dagokionean. Ez da ikusten ari garen bezala. Orduan, zentzu horretan panorama iluna eta ezkorra daukago aurrean. Nik hemen nahitena ikusi da nola joango diren prestatzen Europako agintariak eta erabakiguneak herritarrak zen mezu botatzen hasiko diren herritarroi guri onar dezagun orain datorren guztia. Alegia, ez dadin egon gatazka sozialik, ez dadin egon ultraeskuinaren gorakada handi bat, hori da beste arrisku bat, ez da? Ikusi beharkoa zen mezu eta nola joaten diren pixkat moldeatzen gure pertzepzioa, estik esaten zuen, udarara begira geundela, eta egia da, baina agian udarara begira egote hori eta gero tokatuko zaigu beste gauza batzuei begira egon beharra, ze udara ikusi duzu, energiarik eta erregaio prezioak egoko dira, eta bueno, agian kanpinera joan marko gera eta kitxo, ez da, hori izan daiteke, baina badator nolait, edo aurrikusi daiteke bizikalitatearen, edo orain arte bizikalitatea ulertzeko edukegu moduaren emendakin moduko bat, edo, eta horre prestatzen joan barko gara, prestatuta ez gauden gauza baterako, ez? Eta gizartean dagoeneko dauden arrakala horiek sakonduko direla ere aurrekusi daiteke. Bai, guztiz, a ber, jadanik, egon nien entzuten, bueno, jadanik, igoera ja zegoen ipinita, ez da, eta izan ditugu, bueno, igoera batzuk, eta gainera pandemia garaian, gauzak asko igo dira, eta hori asko balio du, ez da, gaudenean beste lekura begira, claro, hor da momentu oso egoki bat, horrelako gauzak egiteko, igokerak egiteko, erregaien kontsumua, bueno, erregaien inflazioa igotzeko, eta hortatik egon dira, jadanik egon ziren hainbat aldaketa, baina, claro, orain, etortzen zaigu, ez da, momentu bat, eta, claro, nik orain pentsatzen dugu, claro, oso nada momentua zen, eta gauden momentuan udara begia edo udan, eta gainera merezi duguna, 2 urte hauek pasa eta gero, ez da? Baina, da momentua proposa bat, ez da, baita ere, igoera hori emoteko, eta gauk eduen momentuan beste gauza batzuetara, gero ea nola sortarazten dugu, eta ia da, arrakala joango da handitzen, eta segurenik, hombre, pandemiak, eske daude faktore asko izan da, pandemia daukagu oraindik ere orain dela oso gutxi pasatu egin dugun, ez da? Egoera hori oso zail bat, egon da inbertsio publiko oso nabari bat, eta gero daukagu beste faktore garrantzitsu bat dela, erregaien, ez da, igoera, eta baita ere, ez da, energia kontsumoarekin dagoen igoera hori. Orduan,
daude horrela, bi egoera oso zentralizatuak daudezenak, eta edo ipintzen ditugu bestelako babes estrategia batzuk, edo, klaro, krisia hor bertan egongo da, eta segurenik, ez da. Lehertuko da, pues, orain, ez da hainbeste denborarekin galduko, eta hortatik arrakalak oso errepresentagarriak izango dire, ez da, eta hor, beti ere ipini behar dugu batez ere egoera zaurgarriagoan daudezen pertsona horietan, ea nola sartatuko den eta zemotatako babes baldintzak ipiniko egingo ditugun. Gaiz aldatuko dugu, aldartez pizka bat ere, izan ere Euskal Errepublikaren aldeko mugimenduak larun batean egin zuen, buru jabetza desobedientzia zibileko lehen itzordu handi hori, mozorrotuta muga zeharkatu zuten dozenaka lagunek, tartean egoera irregularrean dauden Afrikatik etorritako 7 lagun, eta migrazioaren arrakala horiek salatzeko aukera izan zen. Ikusi dezagun. Erabaki du Afrikatik datozen lagunak ezin direla Euskal Herrian zehar libre ibili. Debeku horrek heriotzara eraman ditu bizi hobe baten bila Afrikatik etorritako hainbat lagun. Ezarpen makabro horren aurrean burujabetza iraultzari hasiera eman dion lehenengo burujabetza ekintza egin dugu gaur. Afrikatik etorritako hainbat lagunei Euskal Errepublikako herritartasun agiria eman, eta agiri horrekin Euskal Herrian libre ibiltzeko aukera luzatu. Zer iruditu zaizue, eunek egindako ekintza hori? Niretzako oso interesgarria dena, ez soilik, ez da, mai gainean ipintzea, oraindik ere, ez da, iraultzarako eta erabakitzeko eskubidea izateko, baizik eta baita ere muga razistak, eta zemotatako muga horietan zemotatako ekintzak eta gertakariak ematen diren, eta hori ikusteraztea eta errebindikazioan, eta bestelako, elkargurutze ikuspuntu horri buruz hitz egiten dugunean, zein garrantzitsua den, ez dakit, hor gainean edo sartzea bestelako errebindikazioak, eta hor ipintzea, zer gertatzen ari den mugetan, zemotatako estrategiak eta ekintzak arrazistak eramaten diren, eta batez ere orain berriak ikusten ari garen eta zemotatako egoerak pasatzen ari diren, justo muga horretan, ezinbestekoa dela orduan. Ekintza modu, ez ikusi ondo, baina batez ere hor nik geratzen da izena da, zein garrantzitsua den, herri mugimenduak izateak eta batez ere mugimendu horietan errebindikazio propioak eta desberdinak sortaraztea. Salaketa ariketa bat, zuzen ere etorri dena, beste testuinguru batean, Madrilen atzerritarren legea reformatzeko aukera mahai gainean dutenean, zergaitik orain, hainbat sektoreetan langile premian daudelako, ez? Zer iruditzen zaizu, Jon? Zer esango zenuke? Bai, uste estirekin oso ados nago esaten duenean beharrezkoa dela olako herri mugimenduak egotea ere, ezta? Eta iruditzen zait, Euskal Errepublikan aldeko mugimendu horrek besteak beste hori ere mahai gainean jartzen duela, ez? Esaten duena, guazen gauza mugitzeak gizartetik, guazen bultza egitera, nolabait esateak gizartetik, eta ezin du izan burujabetzaren auziak, ezin du izan eliteen arteko konponketa huts bat. Espalin badago gizartean, ez bakarrik aldarrikapen bat, baizik gero nolabait burujabetzaren eta demokraziaren beraren praktika baten edo kultura politiko baten apropiazio bat, badakigu demokraziak oso formalak izan daitezkela eta gero errealitatean oso ez demokratikoak bihurtu, ez balin badago benetan kultura demokratiko eta orduan, uste Euskal Herripublikan aldeko mugimenduak hori jartzen duela mahai gainean eta hori oso interesgarria dela, ez? Eta gero bigarren plano hori nolabait atzerritarrari ongi etorri ematearena, ezta? Hori ere importantea dela, harrera lurra izatea importantea dela, baina ez dezagun ukatu, azkenean atzerri alegia zenbat jende onartzeko prest gauden egiten dela
nolabait kapitalismoaren interesen baitan, alegia. Lan merkatuak eskatzen balin baditu sarrerak, eskulana eskatzen balin badu, orduan ateak irekitzen dira. Ez denean behar, ateak itxi egiten dira, ezta? Adibide ugari dauzkagu historian, ez? Frantzian bertan, Argeliako gerraren ondoren, milioika persona pasaziren metropolira, ezta? Frantziar estatura, eta handikan belaunaldi pare batera, ja ez dira beharra enbeste langile, ez ziren beharra enbeste langile, eta orduan hasi ziren legeak aldatzen, eta estrangeria legeak, eta hori da, hemen gertatzen den alegia konbenita behar degunaren arabera. Hori, teorian, modu hotz batean pentsatuta, ez da zertan txarra izan, ez balego mundua dagoen bezala banatuta. Alegia, batzu tokatzen zaila bere gorputza jartzea, eta beste tokatzen zaila konsumo gizartean bizitzea, horren etekinak bere egitea, eta bar, ez da, orduan, bai, iruditzen zait, horren kontrako dinamikak Euskal Errepublikaren aldekoak eta gehiago ere beharko ditugula. Hemen utziko dugu gaurko sonazaldia, plazer bat izan da beti bezala Estili Linares eta Jon Antza, eta jarraian eguneko albiste nagusiak Karolina Suarez lankidearen eskutik, ondo izan.